Kaixo, azalduko dizuet gelan ikastaldeak elkarrekin komunikatzeko erabiliko dituen bi tresnak zein nagusiak zeintzuk proposatzen ditudan. Lehenengo, Telegram bidezko, mezu bidezko komunikazioa. Zergatik Telegram? Azkarra delako eta kasu honetan lehen etxiko dugu azkartasuna, gai? Eta Telegram hobetsiko dugu WhatsApparen edo beste tresna batzuen aurretik, Telegramek aukera ematen duelako itzulpena egiteko. Orduan, nire kasuan, taldea administrazio eta finantzetakoa da, eta taldea nerone sortuko nuke, bat AF bat gela izango litzateke, eta hemen ikusten dezunez, gehi momentu honetan bi kide daude, baina gela osoa baimena eskatuta noski, jarriko nuke talde honetan. Ondoren, hemen ikusten duzu, mezu bat bidali diedala, eta konfiguratu beharko da itzulpena egiteko. Konfigurazioa egiteko, joan beharko gara ajustetara, eta bertan aukera ematen digu hizkuntza aukeratzeko, eta hemen jarri behar dugu mostrar, boton, traducir. Horrek esan nahi du, aktibatuta baldin badaukagu, testuak itzuli egingo direla. Eta esango dugu, ze hizkuntzatara ez dugun nahi itzultzea. Orduan, behin konfigurazio hori eginda, jasotzen ditugun mezuak, mezuetan klikatu, kasu honetan, pantailan baldin bada eskubituko botoiarekin, baina mugikorrean baldin bada bi aldiz klik eginda, eta traducir este texto seleccionado aukera ematen digu. Zergatik hobesten dugu itzulpena izan dezan, eduki ditzakegulako klasean, euskara menderatzen ez duten ikasleak eta hoientzako errefortzu bat izango litzateke itzulpena izatea. Bestalde, proposatzen duguna da, e-mail bidez komunikatzea, naiz eta Telegramek dokumentuak atxikitzeko aukera eman, dokumentu astunagoak eta mezu luzeagoetarako hobesten dugu erabiltzea, kasu honetan, e-maila. Hemen ikusten dezuenez, daukagu e-mail bat sortuta, eta sarrera ontzian irakaslearekin jasoko lituzketen mezuak eta irakasleak ikaslei emango lizkietan, bidaliko lizkietenak. Eta gero beraien artean ere mezu bidez, e-mail bidez komunikatzea nahi da. Aldiz, hau izango litzateke komunikaziorako. Aldiz, elkarlanerako proposatzen dugun tresna da Drive erabiltzea. Eta hau ere Googleek aukeran ematen digu, eta joaten baldin gara Googleeko Drivera, jada sortuta daukagu bat AF bat gela, eta hor talde honek partekatuko lituzke dokumentuak elkarrekin lan egin ahal izateko elkarlanean, testu beraren gainean edo datu baseak eta formularioak eta bar. Hau da, proposatzen dudana, elkarrekin komunikatzeko eta elkarlanerako tresna bezala. Elkarrekin komunikatzeko e-maila eta telegrama, eta elkarrekin lan egiteko Drive erabiltzen. Eskerrik asko.